beste dozein bezain zapaltzailea den estatu baten izena du kaleak. Fruta ustelu usaina maizterrez josita espaloiak, plastikozko ametxastunen garraioa, gogo mutilatu dunen desfilea, orduen araberako isuria da jendea. Eraikinetan deseoso txertatuak dirudite saltokiek izan dituzte bizi guztien geruza bihozgabeak nabari zaizkie agerian dituzte ezin jakin kanpokoa den ala barrukoa. Beiraten zikina nola batzuen begiradena. Eskutatzen dira egin gabe nega egitera ausartenak ere ez baitu hemen beldurra dinak. Sharp